Katxa Anderea. Katxa eta lagunak muino batera igo dira trinoan ibiltzeko herrikitan. Txilin bat ekarri dut apaintzeko, uolala, bota du Arielak. Nik termo betez namaitetakorako. Esan du Patxikuk. Nik ez dia denontzat. Bertolek. Lastar hasi da trinoan aldapa bera, irrist eta txirrist eta frist. Haze kilikiliak tripan, dio gaxusak txalokap, Gretako jukap. Eutxi, eutxi! Txirurirutxi, Mozartek espantuka. Trinoa hasi da biraka eta bueltaka eta biribauka. Eta joan eginda. Dilin, dilin, din, din, din. Halako batean ordea lurra jo du. Elurra sartu zei zuduzuloetan, dio barrezka potxok. Zuduzuloetan elurra sartu zait, dio negarrez txotxok. Katxa txundituta dago. Ondo zaudete lagunok, denok osorik, izan ere odola dago lurrean. Odol tanta bat, odol tanta bi, hainbat odol tanta. Lurra gorritzen zuria pizten, zalantza eginda ahoatan. Alaxe bada, Katxa eta besteak odolarrastoei segika hasi dira. Dudaz beterik doazte aurrera. Eta trampa bat bada, ta elur jauzi bat gertatuz gero, eta gauak harrapatzen bagaitu, ez alda izango tomatea. Nora goaz, bide galdu honetatik. Alabaila odolarrastoa ez da baigabea. Zelda baten parean, etelda dieta da. Katxak kuku egildu larruar, artetik koltuz-koltuz. Eta garraxi egildu gogor. Andere zaurituta! Lagurak ziztua sartu dira barrura eta ziztua jarri dira martxan. Bertolek sua piztu du. Ariela aldreak orraztu. Jaixuxa palta batekin estali. Txotxo eta potxo oirak igur. Katxa zauria garbitu dio. Patxikuk pultsua hartu. Bostartek eta Gretak balkoak lehortu. Orduan aldreak bere historia kontatu die. Ei, zurila dut izena. Nola etorri zara? Olatuen zaldian. Olatuen zaldian? Itxasontzian. Eta zer nahi duzu? Ura. Ura zertarako? Ezti ura egiteko. Ezti ura zertarako? Goxo edan eta bertsoak asmatzeko. Lagurak adi daude, zurlidari heltzuten. Urbila nenbilela takatekoa jo didate buruan. Makila batekin? Nahi, kanpai horrekin. Arielari kolorea gorrituz zaizkio lotxaz. Faixuxilda nauzea, zeri erregila, ualkiren arteko arribitxier fila. Uxak kaltari jarraitzen duen bitartean, beste guztiak zurbildari lagundu edari bakko egiten. Balioru esneak? Motxilan ez tipote bat daukat. Nik egoak lore hotxa, txirolilotxi! Deren artean ez diesle egin eta zurbildak goraino bete du adarra. Tak, nik ere opari bat daukat. Zer dira arri horiek? Arri horiek zer dira? 3 uran uratxo, 3 sekretotxo. Atzo, gaur eta bihar, Katxa eta lagunak ero etxo. Eta azkenean Andrea agurrezar eta olatuen zaldia itzuli da egan. Eta trineoa? Galdetu du Katxak. Ura topatzea dugu urrengo kezka.